Gaztetxeko saioa, urteroko txute, bertsotan egin behar txalo batzun truke. Platera usteko bainaikoa bertute kanarion kaiolan afaldu deukuke. Ta orain egan aske egin nahi genuke. Lehenengo aldila ez da uste, dugarren o laugarren aldila. Beste urtetako esperientzia nahiko ona. Aurreneko bitan nenun finalea sailkatzeik lortu eta azkenengoan sartu nintzen. Agoratzen esperientzik askar xamarraan, bate loikimio lo oso gutxin dago nintzen. Uste dunia gaztitzen joera egin da ostiralian zan, da agoratzen ez desente sufriu nula. Uste da beste saiotan esperientzia ona. Gero ez da gehi bueno, kontua da hori, sariketak azkenean urte desente bat eta mazkiu sariketetan kantatzen, ja urte 25 urte ingo ditut eta orduan eda honekin bukatzen jute, sariketa orduan aurten nola ikusteten, bueno, beti bezala gozungo beha eta azkenengo izangoan ez, aprobetxatzeko asmoakin, hala nahi. Oain arte, konporaketa joka izan da eskoitin, besti azpitin da besti arrezilen, da urten lehen urtean ja nola zestuko berzo eskolare Herniarritzen partean da, Herniarritzen sartu zen. Orduan erabaki da azpidin finala ikian ez, gaztetxean ikian ez, azpidiko saioa zana kanporaketa zestura ekartzi da. Orduan bat zestuan besti arrezilen da bestia eskoitina, gero finala azpidiko gaztetxean izan da. Bueno, ez dagi, suposa hau zestuan egila da, azkeneko urtetan nik uste ez dagi, garai baten aile hau zaigunatik bertsua desentek gehiago bizi izan zen, oain nahiko geldiuta dola esango nuke. Eta orduan, politia izango litzake aretoa etorri eta ez da areto ondila, baina hori bete xamartu ezkio bertako jendiakin, hori politia izango litzake. Gaztetxean azken urtean saioain izan da gaztiana eta hor jendiak erantzun izan du, eta orduan aretua zestu garrez pixka bat itxurako alitz, politia. Sariketagia bukau xamartuko zitzaizkigun, orduan hurrengo urtean Gipuzkoa tokatzea. Ez da egitea erteteko esperantza, horrea begira misio prestatze gehan, agertu duko den parte. Egia esan ez dira sekula prestaketa lain eta ez da trebila izan, hogeiek izaiago. Leheno gara egaten astero xamar zestuan bertan elkartzen nintzen, baina itxura guare piskala genuen. Eta azkenengo zeatan ez da izaio askore ez dugu egitzen, da prestaketa lanetanek aste izen bertan. Azkenengo Gipuzkoako txapelketako tarteka elkartu ginen, baina bosei bat aldiz. Horten dago gehioz, da gaurrengo urtea begira, ez prestaketa txukun ematiteko moduan gira, no?